Arratsaldeon, ongi etorri magazinera gaur ostirala, apirilaren 29 bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin, Eider Perez de Heredia Goñirekin egonen gara, bera Baztango berdintasun teknikaria da eta egin duten berdintasun planaren inguruan arituko gara solasean, eta gero Eduardo Santos Nafarroako gobernuko migrazio politika eta justizia kontseilariak egonen gara solasean, hain zuzen ere, atera duten lege proposamen berriaren inguruan, hau da, Elizako sexu abusuen biktimen errekonozimendurako lege horren arira arituko gara solasean. Baina has gaitezen beti bezala, lehenik eta behin, betiko edukiak ikusten. Has gaitezen efemerideekin. Apirilaren 29an, baina 1707an, Eskozia eta Ingalaterra batu ziren Britainia handiko erresuma batua osatuz. Eta 1814 urtean, Espainiako independentzia gerran, frantsesek Bartzelonatik erretiratu ziren. 1970ko apirilaren 29an, Uma Thurman estatu batuar aktorea jaio zen. Eta 2011an, erresuma batuan, mendeko ezkontza zeritzaionan, Gilen Galesekoa Elizabeth Bigarrena erresuma batukoaren biloba, Kate Middleton neskalagunarekin Londres hiriko Westminster abadian ezkondu ziren. Pasa gaitezen lerroburuak ikustera. Nafarroko 03 plataformak maiatzaren 2tik aurrera haur eskoletan deitu duen grebari eustea erabaki du. Gehiengo sindikalak manifestazio egin du Iruñan laneko segurtasun eta osasunaren nazioarteko egunean. Nafarroko ostalaritzan istorioa, emakume kontatua argazki eta testigantza biltzen dituen erakusketa ireki dute Arizkunenea kulturetxean. Alokairuen estoka 6% jaitsi da Nafarroan. Foruzaingoak 0 isurketako lehen patrulla ibilgailuak aurkeztu ditu. Foruzain bat atxilotu dute Martzilan bikotekide ohiaren mutil lagunaren autoa erretzagatik. Lab sindikatuaren iritziz, izugarria da pai Nafarroko hizkuntz eredu bihurtzea diskriminatzaile eta segurtasun juridikorik gabea baita. Lehen hezkuntzako 750 ikaslek baino gehiagok Iruñeko txokoetan eta kaletan ezkutatutako matematikak ezagutuko dituzte udalak eta Nafarroko unibertsitate publikoek egindako ibilbidei esker. Iruñeko udalak ezoiko jarduerak hasi ditu hiri altzarietan edo higiezin publikoetan usoen kabiak kontrolatzeko. Berdintasuna eta parte hartzea sustatzen duten LGTBI kolektiboen proiektua finantzatzeko laguntzen deialdi egin du Iruñeko udalak. Iruñako alkateak Amaia Bernal patinatzailea zoriondu du maila gorenerako sailkatu den Nafarroko lehen patinatzailea artistikoa izan baita. Udako Euskal Unibertsitateak bekaduna humorezko web seria estrenatuko du maiatzaren 3an bere 50. urteurrena ospatzeko asmoz. Nafarroaren eguna apirilaren 30an itzuliko da Baigorrira altxa gaitezen berriro lelopean 2 urteren ondotik, mugaren bi aldetako nafarrak berriz elkartuko dira. Eta guazen gaurko eta asteburuko agendarekin. Gaur non dago Mikel filma proiektatuko da Noaingo Kultur Etxean. Ondoren solasaldia Amaia Merino eta Pitu zuzendariekin eta Itziar Zabaltza Mikel Zabaltzaren arrebarekin. Ondotik ere Pintxo Pote musikatua Egieder taldearekin Txarrantxulo elkartean. Gaur ere bizikleta martxa egonen da Mutiloako Eguzki plazan, Bortz eta Erdietan. Eta Golem Yamagutxin Obaba pelikula, 7etan. Irakurle taldea ere elkartuko da, Itxu kolpeka, Zaldiko maldikon, 7:30. Bihar larun batean, Ogi erdia eta liburu bat ahozko narrazioa izanen da, hain zuzen nazioarteko liburuaren egunaren arira. Ines Bengoa izanen da kontalaria, Josu Lizarraga berriz akordeoia. Baita ere, Alex Tello, Julen Ribas eta Zutagar taldearen eskutik Sua komikiaren aurkezpena egonen da, Launika Peñan, 7:30. Eta 9:30 bertso afaria Oiana Iguaran eta Alaia Martinekin.
Euskaldunon biltokian, txantrean. Azkenik, nomadak gaitun azoka egonen da Euskal Herriko 26 emakume sortzaileren proiektuen postutxoak egonen dira bertan. Bitxiak, jantziak, poltsak, kosmetikak, denetarik egonen da. Eta igandean, aurrendako sormengunea, Bali Berdea. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolerekin eta formekin jolasteko. Arratsaldeko 8:30 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean. Goazen gaurko egunkarian azalekin. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. PSNek gobernu ituna hautsi du eta Navarra Sumaren presioa onartu du pai legearen kontuan. Erreforma sindikatuen estatuko abokatutzaren errekurtso baten zain dago. Argazkian lerroburua lagunduz Carlos Jimeno hezkuntza kontseilaria ageri da. Beste lerroburu batean, EAJak eta EH Bilduk Sánchezen krisiaren kontrako dekretua salbatu dute. Gobernuak RCren konfiantza galdu du, aurkan bozkatu duenak. Beste lerroburu batzuetan, lanak eutsi egin du gerraren efektuen eta prezioen gorakadaren aurrean. Suspertuk 2021 131 neraberen arreta eskaini zien. Navarra Sumak eta PSNek 0,3 duintzeko mozioa bertan bera utzi dute. Eta goazen Diario de Navarrarekin. Bilduk Pedro Sánchez ahuldu batetik salbatu du krisiaren aurkako plana. Pegasus kasuak lehendakaria bere aliatuetatik urrundu du eta legealdia mehatxatu du. Hori da lerroburuan jarri dutena. Argazkian, Ana Bujanda, emakume zuzendari exekutibo profesional eta enpresarien Espainiako Federazioko presidentea, baitere Aurora Beltrán, kulturaren saria, Desire Lara, lan sozialen saria, Irene Nonai, gazteriaren saria, Maite Ruiz de Larramende, kirolaren saria, eta emakume gehiago ere ageri dira, eta izenburuan emakume bikainak jarri du Diario de Navarrak. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, Navarra Sumak eta PSNek pai eredu bihurtzeko oinarriak ezarri dituzte. Azaldu denez, parlamentuko botoak batu dituzte. Programa blindatzen duen araua gainerako taldeen oposizioaren aurka egiteko. Presak negoziaziorik eza eta barme juridikoak salatzen dituzte. Argazkian Enrique Villarreal, Eldrogas eta bertze batzuk ageri dira. Bere hitzak jarri dituzte, istorio oso punkarra da eta kanta mantxo gutxi egonen dira. Egin duten azken lanari erreferentzia eginez. Beste berri batean, populazio aktiboaren inkestak langabeziaren gorakada erakusten du tendentzia nagusi gisa. Eta EH Bilduk antikrisis dekretua onartu du jendearengatik, ez gobernuarengatik, hori errandute. Berria egunkarian, PSN eta Navarra Sumak bat egin dute pai programaren blindatzea onartzeko. Nafarroako parlamentuak bide eman dio sozialisten legeari eskuindarren zuzenketekin. Ingelesa hezkuntza nahitaezko eskakizuna izatea onartu dute, eta pai eredu bihurtzeko konpromisoa hartu. Argazki handi batean, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatua, Meritxell Batet kongresuko presidenteari botoa ematen ageri da. Eta lerroburuan, EH Bilduren botoei esker onartu dute Sánchezen dekretua. Azaltzen denez, inbestidurako gehiengoa hautsi da Espainiako kongresuan, Ukrainiako gerraren ondorioi aurre egiteko planaren bozketan. ERCek, Juntsperkat eta KUPek aurka bozkatu dute. EAJak aldeko botoa eman du. Bukatzeko Euskal Herria irratia, Maria Solana Geroabaiko parlamentariaren hitzak. Larria da ondorio latzak izanen ditu, pai legearen erreferentzia egitez. Ingelesezko pai programa hezkuntza eredu bihurtzeko lehendabiziko pausua eman dute Navarra Sumak eta PSNek. Sozialistek akordio programatikoa urratu dutela salatu du Geroabaiko Maria Solana parlamentariak. Eta bertze berri batean, Eider Garde 03 plataformako lehendakariaren hitzak, guk ez genuen grebarik nahi, baina zikloaren duintasunaren alde behartu gaituzte.
Azkenik, maiatzaren 6an estreinatuko du Jaso ikastolak Sutan musikala. Goazen asteburuko eguraldiarekin. Ostiralean egonkortzera egingo du. Goizean goiz behe-lainoa izango da barnealdeko zenbait lekutan, eta tarteka behe-hodei batzuk sartuko dira kostaldean, baina oro har eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean bero-hodeiak garatuko dira, bereziki mendi inguruetan, eta zaparrada txikiren bat utz lezakete Pirinioetan. Egunaren lehen partean haize aldako ibiliko da. Eguerditik aurrera ipar osagaikoa izango da nagusi. Temperatura nabarmen igoko da barnealdean, eta zenbait lekutan 20 gradukoak gaindi daitezke. Kostaldean igoera apalagoa izango da. Larun batean zerua ez da garbi egongo. Gehien bat euririk utziko ez duten erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Kantauri isurialdean tarteka behe hodeiak ager daitezke, bereziki kostaldean eta goizean. Haizeak iparraldetik joko du suabe, Nafarroan izan ezik. Bertan ziertzo biziagoa ibiliko da. Temperatura apur bat jaitsiko da, baina kostaldean berdintsu jarraituko du. Hala eta guztiz ere, beroenak 20 graduren bueltakoak izango dira. Maiatza giro egonkor eta eguzkitsuarekin hasiko dugu. Goizean goiz lanbroa eta behe-lainoa ager daitezke barnealdeko toki batzuetan. Kostaldean tarteka behe-hodeiak izan daitezke, bereziki goizean. Gainerakoan giro eguzkitsua nagusi. Beste egun batez ipar osagaiko haizea ibiliko da, eta horregatik termometroetan ez dugu ia aldaketarik izango igandean. Bueno, eta gaurko lehenengo elkarrizketa honetan, Eider Pérez de Heredia Goñirekin gaude, bera Baztango berdintasun teknikaria da. Atxaldeon, Eider. Atxaldeon, Gorka. Bueno, espero dut ongi zaudela, hain zuzen ere Baztango emazteki eta gizonen berdintasunerako lehenengo planaren ebaluazioa, izen luze honen atzetik egin duzuena da, ebaluazio bat ikusteko Baztan berdintasun aldetik nola dagoen, aurrerapenak badiren edo ez, ikusteko, ez? Radiografia bat, eta hain zuzen ere horretaz solastuko gara, pixketa Eider, lehenik eta behin galdetu nahi dizut, nork parte hartu du berdintasun plan honetan, nola izan da prozesu hori? Beire, 6 hilabeteko prozesu luze eta sakon bat izan da, eta noski, prozesu hau ez dugu bakarrik egin, ez? 47 pertsonek hartu dute parte guztira, eta hortaz gain, Luiarreko bikide eta nibera berdintasun teknikari gisa. Prozesuak laburrean azalduko datzut, 3 fase izan ditu. Lehendabizikoa proposamena eraikitzea izan da, eta fase horretan kontraste handia egin dugu. Hor, elkarrizketak egin ditugu, datu bilketa bat egin da ere bai, eta gero bigarren fase batean, hausnarketa eta ebaluazio fase bat egin dugu, ez? Hemen, 2 saio egin ditugu udal teknikariekin, berdintasun politiken garapena aztertzeko, eta, aintzinerat begirako erronkak ere bai identifikatzeko, eta gero emazteki talde desberdinekin 3 lan saio egin genituen. Bat emakume migratuekin, bat landa eremuko edo landa eremuarekin erlazio zuzena zuten emaztekiekin, eta bertze saio bat sektore desberdinetan antolatuta dauden emakumeekin, ez? Hauekin ere bai, aurretik egindako lana eta aurrera begirako zeintzuk ziren erronkak identifikatzeko. Eta gero ondar fase batean, emaitzak aurkeztu genituen eta kontraste bat egin genuen. Eta hortarako, bertze saio bat egin zen, mugimendu feministarekin eta herritarrekin. Hemendik aprobetxatuko dut lekutxo hau eskertzeko parte hartu izan duten guztiei. Hortxen, hain zuzen ere orain sartuko gara pixketa egin duzuen ebaluazio honetan, azpimarratzen duzu, oraintxen erran duzun bezala, migranteetan eta landa eremuko emaztekietan jarri duzuela fokua bereziki edo aipamen berezia zor dutela justo sektore horiek, ez? Az gaitezen landa eremuko emaztekiekin. Zer gertatzen da landa eremuan? Patriarkatua ez dakit bertzen modu batean konfiguratzen den bertan, ez dakit zapalkuntza modu ezberdinean ematen den, Baztanen hori nola sumatzen da?
Bueno, ni berez ez nuen errango afera modu desberdin batean ematen dela, baino bai landa eremuak bere berezitasunak dituela erran dezakegu, ez? Edo bere modu propioak. Oinarria berdina da, desberdinkeria sexista. Emakumenen ekarpenen eta memoria historikoaren ikusgarritasun falta, errekonozimentu falta, hoi modu berberean ematen da. Afera da, landa eremuan modu desberdin batean gauzatzen dela, ez? Zein izango litzateke landa eremuaren berezitasun edo modu propio hori? Abeltzaitzan, nekazaritzan, orokorrean landa eremuan lan egiten duten emakumeen lanak, eta unitzetan zaintza lanekin batera egiten direnak, ikusezinak direla. Ez dagoela emakume hauei eskaintzen zaizkien aholkularitza edo akonpainamendu prozesu ez zerbitzurik, haien lan ez dela ikusten, eta ez dela, batez ere ez dela balioan jartzen. Haiek horrela errantzuten beraiekin bildu ginenean, ez? Eta ideia hau oso fuerte atera zen, errekonozimendu falta bat dago. Eta hortaz gain, rol eta estereotipoekin gatazkan ibiltzen dira, eta bueno, errepikatzea baldin bada ere, ideia garrantzitsuena da, beraien lana ikusezina dela. Eta hortaz gain, txostenean jasotzen den bertze ondorio garrantzitsu bat izan da, landa eremuarekin zerikusi zuzena daukana, baina ere bai tendentzia orokor bati erantzuten diona, baztanen ere herri txipien ustutza ematen dela, ez? Eta honek andreen presentziaren galtzea ekartzen duela. Edo hau diote datuak aztertzen ditugunean. Honek alde batetik emakumeendako ogibide eskaintza ezari erantzuten dio, eta bertzalde batetik erran dugun bezala rol eta estereotipoei lotuago egoteko behar horri. Ez dakit eider aurre iritzi bat izanen den, baina onditzetan pentsatzen dugu, landa eremuko gizon horiek, ez, astotxo batzuk dire, ez dakit hau ikuspuntu urbanita bat den, edo ala den, ez? Erran daiteke, landa eremuko gizonek, patriarkatua bertzen modu batean, ez dakit, gauzatzen dutela, zapaltzaileagoak dira? Nik bai uste dut hori izaten aldela hiriguneko ikuspuntu bat. Gatazkatsua da horrelako planteamendu bat. Nik ez dut usterten aldenik hemengo gizonak ez astoagoak, ez patriarkalagoak edo zapaltzaileagoak direnik, ez? Berriz ere, maztekien kasuan ematen den bezala, rol eta estereotipoei lotua egotea mandatu fuerte bat da. Eta normatik ateratzeko momentuan, leku txiki bat izatean, bertzeen begirada, komentarioak, kritikak, hurbilago sentitzen ditugu, ez? Fuerteago jotzen gaituzte denoi. Presenteago daukagu bertzeen begirada, ez? Patriarkatuak eta horren baitan, filtrori gabe ikasten ditugun arau kultural horiek, tendentziak markatzen dituzte. Eta gian, egia da, herri txikietan, landa eremuetan, non denak ezagutzen garen, tarte txikiagoa daukagula rol, estereotipo eta tradizio horiek hausteko, ez? Argi dago, hoi bai hemen eta hirietan, normalitatea hausten dugunean, bai gizonek, bai emaztekiek, jendartearen zigorra jasaten dugula, ez? Zigorra izan daiteke diskriminazioak, komentarioak, ondotik pasatzen direnean ukondokada hori ez, eta ere bai, gero modu fuerteago batean noski indarkeria. Eta arten dudana, igual nabarmenagoa da herri txikietan, baina horrek ez du erran nahi inundik inora hemengo gizonak zapaltzaileagoak direnik, edo indarkeria bertzeleku batzuetan baino gehiago ematen denik. Edo ala esango dut. Claro, gero, zuk erraten duzuna, ez? Azkenean, hirian beti ere baduzunez individualidade gehiago, individualismo gehiago, ez? Eta hor, anonimotasuna, segurazki diferente espresatzen da, ez? Gero gizonak adibidez handizetan, gizonen artean patzen gara oso matxoak, baina gero batzetan bakarka ez gara hola, ez? Ezen kasutan, aurrera segitzeko, unekin, bertze puntoa, ez? Azpimarratu duzuena, migranten kasuan ikuste bereziki lehen lerroan jarri behar den arazo bat, ez? Akaso sektore latzena edo gehien pairatzen duena, ez? Zapalkuntza hau. Orduan, galdetu nahi dizut, emazteki migranten egoera bereziki gogorra da, ez? Zer ikusten da baztanen zentzu honetan? Hala da, bai. Hau ez da baztango gauza bat bakarrik, ez? Orokorki migratuen bizi historiak eta haien bizi baldintzak gogorrak izan ohi dira gehienetan.
gure herrietara ailegatu eta lehen urteetan batez ere. 2 orduz aritu ginen baztango emakume migratuekin, haien bizi baldintzen inguruan solastatzen, ez? Eta erranduan bezala saio gogorra izan zen benetan. Haien bizi esperientziek aintzinako garaietara eraman gintuzten. Hauek familiak urruti utzi behar izaten dituzte, haien senideak zaintzeari utzi, eta hau sostengu ekonomiko bat ziurtatzeko. Egoera ekonomiko zaiei bakardadea eta tristura gehitzen zaie. Eta kultura ezberdina izatea ere, ez da erraxa, ez? Euskera ez ezagutzeaz gain, otordu motak, ordutegiak, elkar ulertzeko kodeak eta bar, luze bat gehitu behar zaio arrakala kultural horri. Eta honek, emakume hauek, egoera zaurgarriago batean uzten dituzten noski. Zaurgarrien daudenak gainera, zuraski da, ez? Internen kasua, hau da, etxeetan zaintza lanetan, erabat modu, ez? Barneko lan hori egiten dauden persona horien egoera, ez egite euskeraz zehazki nola erraten den interna, baina, pertsona hauen egoera bereziki zaila da, ez? Bai, hala da. Sektore honen lan baldintzak benetan kaskarrak dira. Ez dut haunitz luzatu nahi, ze benetan gai sakona da eta elkarrizketa propio baten dako ematen du gai honek. Baina, jakin beharra da, badela lege marko zehatz bat, 2012an onartu zen etxeko langileen araubide berezia, eta, erran beharra dago langileen estatutuak edozein sektoreetako lan baldintzen gutxienekoa markatzen baldin badu, etxeko langileen kasuan, bertze sektoreetan gutxiengotzat jotzen diren eskubide eta baldintza horiek murrizten dituela. Eta ez da kasualitatea, sektore honetan izatea, ez? Guztiz feminizatua den sektore bat, modu etxe pribatuetan ematen den lana da, eta gainera portzentai handi batean emakume migratuek burutzen dutena. Zer erran dezakegu honen inguruan? Araubide horrek ez du langabezia bermatzen, ez dago inspekziorik, etxe barnean gertatzen den lana delakoz, eta kontratuetan atzera egiten aldela justifikaziorik gabe. Orduen, lehen aipaturiko lan saio horretan emakume migratuek gai haunitz jarriz dituzten mai gainean, baino bereziki aipatu nahi dugu jazarpen eta indarkeriaren gaiak, ez? Emakume izateak eta etxe ez ezagunetan indarkeria matxista pairatzeko arriskua dakar, ez? Bertan bizi eta bertan lan egiten dute. Eta honek haien zaurgarritasuna handitzen du pile bat. Eta, gainera, langile diren heinean, bizi dituzten lan eskubideen urraketak etengabeak dira. Eta hemen eskuartza garrantzitsu baterako leku handi bat bada, ez? Honen arira, komentatu nahi nuen Gorka, aprobetxatuta xaloak ematen digun tartetxo hau, gazte asanbladak oraina kolokan, geroa borrokan zikloa prestatu duela, ez? Zaintza sektorearen egoera gazteen eta jendartearen artean ezagutzera emateko. Esfortzu handia da gazteen aldetik eta unitz eskertzen diegu gai honi heltzea. Ze gai hau, errandugun bezala oso ikusezina da, eta ikusgarritasuna ematea eta honetan interesa jartzea oso goraipagarria da. Ziklo horretan 4 data aparatu dituzte, nik 2 dataen inguru berri eman nahi dut, aprobetxatuz, eta mundu guztia gonbidatu nahi dut parte hartzera. Maiatzak 11an, arratsaldeko 6etan eta gaztetxean, kafe tertulia bat eginen da. Bertan, interna bezala lanean aritu den emazteki migratu batek eta nik, berak, sektore honen egoeraren berri emango dugu. Eta hemen laburrean azaldu dudana, pixkiel luzeago azalduko dugu, ez? Eta gero, maiatzaren 18an ere, arratsaldeko 8etan, gaztetxean, bazanen zaintza sektoreko langileen lan borroka desberdinak landuko dituen mai inguru bat eginen dute. Bertan, Benito Meniko, Zarretxeko, Osasun etxeko eta aurre eskolako errepresentazioa egonen da. Gonbidatu bera, hartzera. Eskertzen da, hor izanen dugu aukera beraz sakontzeko ere bai gai hauetan gehiago internen kasuan, zaintza sektorea gainera bazanen
greba egoeran dago, edo protesta egoeran dago, eta horregonen da aukera, Gazte Asanbladaren bitartez horretan sakontzeko. Ider, segitzeko elkarrizketarekin, eta bertze, gai bat ukitzeko, edo galdetu nahi zuen, bertze zer alorretan ikusten da ezberdintasun hori. Ez dakit adibidez, soldaten eta pentsioen kasuan, sumatuko da ez, arrakala hau pentsatzen dut. Bai, ala da, nik ezberdintasunak baino desberdinkeriak direla erranen nuke, desberdintasun edo matiz txiki hori emateko. Txostenean argi ageri da, ez? Alor guztietan badira desberdinkeriak, bai botere politikoan, enpleguan, pentsioetan, indarkerian noski, kirolauteketan, espazio publikoan, haunitzetan, ez? Soldaten eta pentsioen inguruan, lanbidek oraindik genero marka daukate. Rol eta estereotipoen arabera egiten dugu haunitzetan, eta modu inkostiente batean ere bai, lan edo profesioen hautaketak, ez? Soldata txipiak, aurretik azaldu dugun bezala, sektore feminizatuak dira prekarizatuenak daudenak, eta hau ez da kasualidadea, eta pentsio arras baxuak dituzte emaztekiek oraindik, ez? Pentsioen kasuan zehazki, haunitzetan eta oraindik gaur egun alarguntzari edo gizonen pentsioi lotutakoak direla aurkitzen dugu. Eta gero ja modu orokor batean, lana bizitza eta familia uztartzeko aukera guti daudela ere ikustarazi da argi txostenaren analisietan. Txostena hain zuzen ere irakurtzen arreta erakarri zidan bertze kontuetako bat, ez? Da, lan hautaketen inguruan, adibidez, formakuntza profesionaleko hautaketak nola izaten dira, ez? Ikusten dugu hor, mekanizazio eta, altzairuarekin zer ikusia duten ikasketetan gizonak bakarrik edo praktikamente bakarrik gizonak egoten direla, eta berriz, erizaintzarekin edo auxiliarrekin zer ikusia duten ikasketetan hor gehiengoa emakume. Horren galdetoren nahi dizut, hor ea zer gertatzen den, eta zer erantzungo zenioke, pertsona bati erranen dizuna, claro, hori normala da, gizonek badute indar gehiago, eta orden mekanizazioa, eta emakumeak dira, zaintzen hobeak, eta beraz, zaintzetara, hori normala da. Nik errango nioken lehenbiziko gauza da, hau ez dela indarrari lotutako zerbait, ez naturala den zerbaiteri erantzuten dion zerbait, ez? Nerabe eta gazteei erruri bota gabe, helduen lanbanak eta sexuaren arabera egiten dugula ikusten dugu, eta honek gero badakar ondorioak, ez? Eta hori erreproduzitzen dugu denbora guztian. Lanbide eskolak adierazi du behin baino gehiagotan honen inguruan badaukan kezka, egin dira kanpaina bereziak, aldatu dira karteldegiak, irudiak, horrela tendentzia hori aldatzea lortzen den, baina hau eraikuntza asunto bat da, ez? Sexuaren arabera segregatuta bizi dugu lanbidea, baina ez bakarrik lanbidea. Espazio publikoa ere bai, eta arretaz begiratuz gero baita norberaren etxea ere. Orduan, lanketa sakon bat egin beharra da hor ere bai, rol eta estereotipo horiek hausteko. Edozein kasutan, Eider, ezakit erran daiteken egoerak hobera egin duela, nik hasiera batean errango nuke, hau egia da, baino tendentzia orokorra ikusita, egoerako hobera egin du. Baina gero zuen txostenean, harrigarria egin zitzaidan, indarkeria kasuak adibidez, edo hoien identifikazioak behintzat gora egin duela, azken, ez dakit, hamarkadan edo 5 urte hauetan. Bai, indarkeriaren kasuan zehazki zenbakiek gora egin dute, hau larria da, noski, baina ez dugu zertan ulertu behar indarkeria gora egin duenik, ez? Haunitzetan solasten da, azken urteetan lanketa handia egin da sensibilizazioan, indarkeria nola ematen den ikustarazten, emaztekiei kulpa kentzen, ez? Ze kulpa horrek izan du eragina handia, salaketak ez egitean, ez? Beldurran, lotxan, eta hortan lanketa handia egin da, orduan, seguruenik, eta honen inguruan ez daukagu ziurtasunik, baina hala dela uste dugu, lanketa guzi horrek ekarri duena da, salaketa gehiago aurkeztea, ez edo egitea. Horrek ez du zertan erran nahi, indarkeria kasu gehiago badirenik, baizik eta emakumeek lotxa eta beldurra galtzen hasia garela,
eta horrelakoak bizitzen ditugunean, salatzera joaten garela gerozta gehiago. Claro. Orduan errango nuke, orokorrean, afera guztietan egoerak hobera egin du, baina ez gaitezen nahastu, eta ez gaitezen despistatu ere, ez? Eman diren aldaketak, hobekuntzak, feminismoak eta berdintasun politikek bulkatu dituzte. Afera bere airera ustekotan, lortutako eskubide eta leku amplioago horiek oso erraz galtzen alditugu, bertze eskubide batzuekin gertatu den bezala azken urteotan, ez Gorka? Hain zuzen ere, Eider, orduan, aipatzen duzu, hor eman badire hobekuntzak izan dela mugimendu feministari esker, egin handi batean, ez? Egin delako hor indarra gauzak bisibilizatu eta hobetzeko, zure aburuz, Eider, non jarri beharko zen, adibidez, baztanen fokua, indarra, non inziditu, pixkat gauzak aldatzeko, ez? Guk gure lanketatik berdintasun zerbitzu bezala eta udal egitura bat bezala, guk lehen da bizi ikusten, garrantzitsuena ikusten dugun atala da udal barruan genero ikuspegia txertatzea. Hori garrantzitsua ikusten dugu. Honek emango baitigu gero arlo guztietan berdintasuna kontuan hartzeko gaitasuna eta aukera ere bai, ez? Horrela berdintasuna arlo guztietatik bulkatuko dugu eta horrek inpaktu handiagoa emango du gero jendartean, ez? Gero bertzalde, komentatu dugun bezala, indarkeria sexistarekin akitzea da jendarteak presente daukan gauza potoloenetako bat, indarkeria sexista eta ere bai indarkeria sexuala. Eta horretarako sentsibilizazioa, prestakuntza eta baliabideak eta zerbitzuak hobetu eta ezagutzera ematea eta emakumei hurbiltzea da badugun helburuetako bat. Hortarako komentatuko dut ere bai laburki, udal zerbitzutik eta arreta zuzena, kasuen kudeaketan arreta zuzena duten eragileekin protokoloaren lanketan gaudela ja, eta espero dugu hilabete batzutan honen berri eman ahal izatea. Bada hor beraz ibilbide luzea, baztanen egiteko, hortarako dago hain zuzen ere, Eider, berdintasun teknikari lan horietan. Zakit, Eider, bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahi duzun, azkeneko mezu bat edo zerbait izteko, orko solasaldi laburrau. Beire, bi gauzatxo. Oraintxe komentatu duzu, berdintasun zerbitzua lanketa hau bultzatzeko dagoela. Noski baietz, hortarako gaude, eta horretan guztiz murgilduta dago udala, apostu fuerte bat egin dugu berdintasunaren alde, baina ezin dugu bakarrik egin. Hoi da bota nahi duten lehenbiziko mezua, ez? Mugimendu feministaren eta orokorrean jendarte eta eragile guztien laguntza eta implikazioa behar dugu, ez? Hoi alde batetik, izango litzateke nire bota nahi dudan mezu potenteenetako bat, eta gero aukera ematen badidazu, antolatu ditugun urrengo ekintzen berri ere eman nahiko nuke. Lehenbiziko mezu horrekin lotuta, esatea, deialdi oso garrantzitsu bat badaukagula eskuartean, maiatzak 7, larun bata, Arizkunenean bilduko gara, 10:00 bigarren berdintasun plana, nondik nora joango den, jendartearekin, emaztekiekin eta noski mugimendu feministarekin adosteko, ez? Zeintzuk izango diren estrategiak, burutu nahi ditugun ekintzak, izan nahi ditugun lehentasunak, zenolako kronograma markatu nahi dugun guzi hori aurrera ateratzeko. Berdintasuna sustatzeko bide hori adostu nahi dugu eragile guztiekin. Orduan, gonbitea luzatzea denoi parte hartzeko. Gero bertzalde, komentatzea ere maiatzak 11 eta 18, emakumeendako bigarren alduntze lantegi bat burutuko dugula. Hau 2 saiotan emango da, Arizkunenean ere bai. Eta, ganden urtean lehen ikastaro bat egin genuen, giro aparta izan zen eta ebaluaketa oso onak izan genituen lantegi honen inguruan. Eta, aurten bigarren edizio bat antolatu dugu. Animatzea hemendik emazteki guziei parte hartzera. Eta ertiare bai, honetarako ez dagoela dinik. Eta, azkenik, maiatzaren 12an, Katia Lingune LGTBIQ+ Nafarroako gobernuko zerbitzuaren aurkezpena izanen dugu. Hau 3 saiotan antolatu nahi izan dugu, goizeko 12etan profesionalei zuzendutako saio bat izanen dugu hemen udaletxean, gero arratsaldeko 4etan Arizkunenean klaustroei zuzendutako
aurkezpen bat prestatu dugu, eta gero arratsaldeko 6etan, bai, saio ireki bat izanen dugu Arizkunenean, eta hortan, zerbitzua ezagutzeaz gain, laburbetrai baten bidez, sigla hoien, LGTBIQ+, sigla hoien esan nahiera eta errealitateetara hurbilduko gara. Gurasoak, aisialdian lanean dabiltzaten monitoreak edo profesionalak bereziki gonbidatzen ditugu saio honetara. Baina, publiko guztiendako, publiko orokorrarendako saio bat izango da. Eta hoi da dena, Gorka? Ikusten dugu beraz, egitarau potoloa, mugarrian dana bat, itzorduan dana bat, aritzara gogor lanean, Eider ikusten dugunez, eta zukarren bezala ez dago adinik aldaketaren zat, ez da? Eider berez de Heredia Goñi, hortxen, baztango berdintasun teknikaria, bere hausnarketak, bere mezuak, eta hortxen itzordu horiek, baztango gazte asanbladak antolatu dena, maiatzaren 7ko mugarri hori ere berehala, eta bertzerik gabe, mila esker honitz, Eider, gaur gurean egoteagatik. Mila esker zuei, Gorka. Eta parlamentuan ibili gara, ekonomiaren perspektiben eta krisi klimatikoaren inguruko loturen inguruan galdezka. Ikus dezagun. Azteko ekonomia errekuperatzeaz hitz egiten dugunean, ikuste komeni dela zehaztea zertaz ari garen, ez? FMIk hitz egiten duenean ekonomiaren errekuperazioaz uste dut ari dela barne produktu gordinaz, makrodatu ez, orokorrean, eta garrantzitsuak dira makrodatuak, baina garrantzitsuagoa da ziurtatzea makrodatu horiek pasatzen direla herritarron ekonomiara, ez? Eta arlo ezberdina daude, Espainiako gobernua hasi zen duela hilabete batzuk esaten ekonomia rekuperatzen ari zela eta makrodatuetan oinarrituta. Nafarroako gobernuaren parte bat ere hasi zen hori egiten, PSN-eko partea hasi zen hori egiten, eta guk esan genuen ez gaudela ados. Begiratu behar dugula mikroekonomia, hori dela benetan herritarrok nabaritzen duguna, eta hortan zailtasun handiak daude. Krisi berri bat dator, nik uste dut krisi larri batean gaude, krisi klimatikoan gaude, aspaldi, krisi ekonomikoa ere ez dator orain, PSOEtik hitz egiten ari dira, Ukrainiako gerraz eta etengabe, baina Ukrainako gerra baino lehen inflazio ikaragarria geneukan, arazo larri bat daukagu oinarrizko materiekin eta energiarekin ere bai, eta orduan krisi hori badaukagu ekonomikoa eta krisi hori ere pasatu da aspaldi etxeetara, orduan krisi berri bat etorri baino lehen ikuste sakontzen ari garela daukagun krisi larri batean, duela 2 aste terdi hemen parlamentuan ospatu zen osoko bilkura monografiko bat, soldata arrakalari buruzkoa eta desberdintasun sozial-ekonomikoei buruzkoa, gero hauek eskatuta, oso kezkatuta gaudelako gai honekin. Pentsatzen dugulako gero eta handiagoak, gero eta nabarmenagoak direla desberdintasunak, genero aldetik, adine aldetik, lurralde aldetik, eta hortan jarri behar dugula fokoa, eta ez hainbeste hori makrodatuetan ez. Bai, nik uste dut krisian sartuta gaudela, beste krisi berri bat etorri dela, baina esan dezakegu krisia estrukturala dela. Begira, adibidez, 7 urte ondoren, Parisko akordioak ospatu zirenetik 7 urte ondoren, esan dezakegu oso egoera larrian gaudela, oso egoera kritikan gaudela, eta denbora agortzen ari da. Parisen oso akordio garrantzitsuak adostu ziren, esate baterako berotasun globala 2 gradu zentigradoetara baino mugatzea, saiatzea ere gradu terdi bat baino gutxiago temperatura mugatzea, eta nik uste dut oso urrun gaudela. Orain arte egindako lana
ez da nahikoa izan, eta orain arte egindako lanak oso ondorio txarrak izan ditu. Guk bagenuen itxaropena klimako gailurrean, COP26 ospatu zen Glasgown, han egon gara, hori izan zen, uste genuen, izan zela oso aukera ona, ezin hobeago konpromisoak hartzeko eta hori, baina beste aukera galdu zen, Erresuma Batuan, eta esan bezala, 8 urte besterik ez, geratzen zaizkigu, gasen isuriak erdira murrizteko. Horrek esan nahi du kriston erronka daukagula aurretik, ez goaz ongi, ematen du ohituta gaude horrelako mezuetara edo horrelako mezuak entzutera, baina esan bezala egoera da larria, orain krisi klimatika elkartu da beste krisiarekin, eta esan bezala inbertsio publikoa beharrezkoa izango da, funts europarrak bideratu beharko dira krisi hau konpontzera, eta lana asko daukagu esan bezala aurrean. EH Bilduk aurkeztu zuen Gasteizen joan den martxoan klimaren aldeko herri ituna, uste dugulako batzutan globalean ez dira konpromiso lotesleak hartzen, baina lokalean egin beharko dugu. Hori da gauza, eta guztion ardura da, gizarte ardura da, eta eragile guztion ardura da. Eta gainera, lidergo instituzionalarekin batera, kalean gizarte mobilizazioa funtsezkoa izango da. Posible izan behar da natura, ingurugiroa eta ekonomia uztartzea, eta baita ongizate eredua. Horrek ekarriko du hazkunde ekonomiko bat arlo batzutan eta deshazkunde ekonomiko bat beste batzutan. Adibidez, biomasa indartzen baldin badugu gure etxeak berotzeko, eta etxeak berotzen jarraitu beharko dugu, zalantzari gabe, sektore bat hasiko da, baina horrek ekarri behar digu beste sektore batzuen jaitsiera, kasu honetan gasoilarena edo gasarena. Orduan, nik uste nahiko argi eduki behar dugula, ez dela helburu bat izan behar ekonomia hazteagatik, baina oso garrantzitsua da, eta kontuan hartu behar dugu ere, ekonomia hitz egiten dugunean, hitz egiten ari garela enpleguez, hitz egiten ari garela sarbide fiskalez, eta horri guztiari esker badaukagu ongizate eredua, eta nik uste dut ongizate eredua mantentzearen aldeko pausuak ematen jarraitu behar dugula. Nire ustez jasangarritasunean dago klabea, jasangarritasun ekonomikoa, jasangarritasun soziala, enplegua eta bar, eta noski jasangarritasun naturari dagokiona edo inguruari giroari dagokiona. Bai, esan bezala, helburuak eta daukagun erronka erraldoia da. Hemen Nafarroan klima aldaketaren eta trantsizio energetikoaren legea une erabakigarrian eztabaidatu da. Desadostasun handiena agian izan da fiskalitate berdearena, baina guk uste dugu iritsi da unea fiskalitate berdearekin hasteko, fiskalitaterik gabe trantsizio ez da justa izango, eta beraz guk legearen eztabaidan lortu dugu 2 urteko epe batean gobernuak etorri beharko du lege batekin, eta lege honetan egongo dira zerga zehatz batzuek aldaketa klimatikoaren kontra. Zer gertatzen da, guk uste dugu gehien kutsatzen dituzten jarduerak ordaindu behar dute, bestela oso zaila izango da. Beste aldetik, behar dugu eredu berriak, kontsumitzeko eredu berriak eta produzitzeko eredu berriak ere. Eta birpentsatu behar dugu, jakin dezagun,
paradigmako aldaketa sakona beharrezkoa dela. Energiaren kontsumoa murriztu behar dugu bai ala bai, derrigorrez, eta nik uste dut bizimodu berria aurkitu behar dugula horren kontra borrokatzeko, bestela oso zaila izango da. Bai, esango nuke turismo mota asko daudela. Alde batetik, Nafarroan 2014-2015 arte esango nuke indarrean zegoen turismo mota ez genuen konpartitzen, zentratzen zen data zehatz batzutan eta hiri zehatz batean, San Ferminez aparte ez zirudien gauza gehiago zegoenik lurralde honetan, eta nik uste dut azken urte hauetan, ari garela bultzatzen saiatzen beste turismo mota bat, jasangarria, sostengarria, lurralde osoan eragina daukana, urte osoan zehar sortzen dena, ez bakarrik udan edo garai zehatz batean, nik uste dut ihes egin behar dugula Benidormeko sistematik edo turismo motatik, baina bai bultzatu aldugula beste turismo mota bat, eta jasangarri izan behar dena, naturari dagokiona, espazio naturalei dagokiena, jendeari, jendearteari eta lurraren edo lurraldearen erabilerari dagokiona, zentzu guzti horretan mugitzeko moduari dagokiona ere bai, bultzatu behar ditugu, mugitzeko bestera batzuk, eta orduan, hauek hitz polit guzti hauek zehaztu behar dira, eta hau esan dezakegu, eta bihar hegazkin bat hartu 2-3 eguneko mini oporraldi bat gozatzeko, ez dakit non, ez? Zer esan nahi dut honekin, koherentzia egon behar dela gure diskurtso publikoen artean, gure zeregin pribatuen artean, eta horretan ere uste dut instituzio guztiek, baina publikoek bereziki garrantzi handia daukatela eta bultzatu behar dutela mentalitate aldaketa hori eta sentsibilizazio handitze hori. Nik uste dut oreka bilatu behar dugu, ez da bat ere zaila, baina nik uste dut Nafarroan gure turismo esan dezakegu oso jasangarria dela, duela gutxi ezagutu genuen plana hori del turismo sostenible de Navarra, eta nik uste dut hemen Nafarroan landa turismo daukagula, kontuz ibili behar dugu batzutan herri txikietan, jendez gainezka daudenean, ez daukate azpiegiturak horren frente egoteko, ez daukate dirurik batzutan, hainbeste jende jasotzeko herrietan, eta nik uste dut batzutan zaila dela, baina nik uste dut hemen Nafarroan ongi goazela, batzutan batez ere herrietan, gero hirietan, Iruñan adibidez bezala, nola ze turismo mota nahi dugun, nola prestatu behar dugu masifikazio horren saiesteko, hori da beste eztabaida, baina bai, eta pandemiak kaltetu du hainbeste sektoreak eta haiek behar dute laguntza publikoak, noski bai. Bai, nahi dut hitz egin PAI programaren irakasleak egonkortzeko, barkatu, hasi naiteke berriro? Bai, hitz egin nahi dut hezkuntzako PAI programari buruz, eta PAI irakasleak egonkortzeko, bultzatu nahi diren ekimenei buruz. Gobernuko alde batek bultzatu nahi du modu bat, sistema bat irakasle hauek egonkortzeko. Guk uste dugu egonkortu behar dela orokorrean funtzio publikoen lana, baina ez edozein modutan, eta kasu honetan PAI-ri buruz hitz egiten baldin badugu, gainera zalantza handiak ditugu programari buruz. Uste dugu ez dituela betetzen, handi batean zehaztuta dituen helburuak. Horretarako, PSN-ek aurkeztu digu proposamen bat, lege proposamen bat, guk ez dugu konpartitzen bertan esaten dena, uste dugu zalantza juridiko asko daudela, horregatik Nafarroako Kontseilura eraman dugu gaia, eta horren aurrean PSN-ek eta Navarra Sumak egin dutena izan da azkarrago joana izatea, eta entzun baino lehen
Nafarroako Kontseiluak zer esaten duen, entzun baino lehen sindikatuek zer esaten diguten horri buruz, gehiengo sindikal zabal bat dago lege proposamen honen kontra, azkarrago joan etorri nahi izan dutena, eta ostegun honetan bertan ikusiko dugu lege proposamen hau. Aterako da, ziur aski, Navarra Sumako botoekin, gehi PSN-eko botoekin, eta pentsatzen dugu deriba oso arriskutsua dela. Pentsatzen dugu PSN ari dela hurbiltzen gero eta gehiago eskuinera, halako gaiak ateratzeko, eta kezkatuta gaude horrekin, eta etengabe daramazkigu aste batzuk PSN-eri esaten hau ez dela bidea, eta hortik ez dugula guk jarraituko. Esango nuke, komentatu dugunaren arira, aldaketa klimatikoren kontra borroka eta egin behar dugun lana guztia, gure taldeak pentsatu du hemen Nafarroako Parlamentuan galdetzea edo eskatzea auditoria energetika bat. Zergatik uste dugu daudela modu asko edo ze posibilitate, ze aukerak badituen Nafarroako Parlamentuak energia murrizteko, edo teilatuan plakak jartzeko, edo aztertzeko zenbat gastatzen den elektrizitatean, zenbat gastatzen den gasan, eta batzutan badaude eraikin batzuk babestuta kultural arrazoiengatik, agian hemen gauza asko egin dezakegu, eta nik uste dut instituzio publikoak eredugarriak izan behar direla, eta hemendik hastea oso egokia iruditzen zaigun. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan, Eduardo Santos, Nafarroako Gobernuko Migrazio Politika eta Justizia Kontseilariarekin gaude. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Hain zuzen ere, atera duzen, Eliza Katolikoen sexu abusuak jasan dituzten biktimen errekonozimendurako lege horren inguruan solastuko gara. Lehenik eta behin, Santos jauna, zertan datza lege hau, nolakoa izanen da? Otsailetik hona, nik uste dut talde guztiak ikusi zuten lege bat egin behar zela, eta guk proposatu eta bultzatu egin dugu, pixka bat, bizkarrezurra, departamentutik dator, baina gero, bakizu talde politiko guztiek eztabaidatu eta finkatu behar dute lege bat, lege foral bat da gauza serio bat, azken finean, eta hor, proposatzen duguna, eta nik uste dut onartuta izan dena da, rekomendazimendua eta erreparazioa, bakizu egia aitortza eta justizia da nazioarteko legeak agintzen duena, eta administrazio publikoek hartu behar dute bere gain behar hori, Orduan, eztabaidatzen ari dira, nik uste dut azken detailak geratzen direla, eta gertu zera registratuko da, hala espero dut behintzat. Lege honek bilatzen duena da, aipatu duzun bezala, errekonozimendua, erreparazioa eta justizia. Beraz, honek erran nahi du, alde batetik, hau ez zela lehenagotik egina, eta horrek agian harritzen digu, baina horrek erran nahi du, gertatu direnen abusu horiek eta orain arte, lege aldetik preskribituta zaudela, eta ez zirela, ez zauden mahai gainean. Kontutan hartu behar dugu zein izan zen inguru testua, momentu horretan, Eliza Katolikoak kriston boterea zeukan, gizartean. Eta, erranen nuke, estatuko beharrak, betetzen zuen Eliza Katolikoak garai batian, hezkuntzan, baita ere laguntza sozialean eta hola. Orduan, horrek ematen zien boterea dena hori antolatzeko eta prestatzeko. Eta botere horren gainean zegoen jendia, gainera, momentu horretan Eliza Katolikoak autoridade handia zeukan. Errekonozimentu sozial ikaragarria. Baina politikoa baita ere, zeren ez da debalde esaten nazional katolizismoa zela, regimena, bateratzen zuen alde batetikan sentimendu nazionala edo nazionalista espainiarra eta beste aldetikan katolizismoa, eta horrek ematen zion toki berezi bat Eliza Katolikoei eta esan bezala funtzioak
betetzen zituen, estatu edo paraestatuko funtzioak. Horrenpean, suertatu ziren gauza batzuk orain ezagutu ditugunak. Zergatik ezagutu dugu? Azkenean biktimak impunitate hori apurtu dutelako. Eta apurtu dute abotsarekin. Parlamentura joan ziren, batzuk elkarte bat osatu zuten eta esan zuten nahikoa. Impunitate hori apurtu behar dugu. Oso ausartak izan ziren. Zen ez da bat ere erresa behintzat isiltasun hori apurtzia. Zeren agertzen dira sentimentu batzuk, errodutasuna, zer erranen digute, nolabait, denok ezagutu duguna, eta botere horren kontra joatia, ez da, bat ere erresa. Orduan, lehenengo pausua eman da, administrazio bezala horren alturan jarri behar dugu, hartu behar dugu eta errekonozitu behar ditugu. Eta horretarako jakin behar dugu segertatu zen. Horretarako guk bultzatu egin genuen jardunaldi batzuk eta baita ere bultzatu egin dugu nolabait ikerketa akademiko bat, Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera egindakoa. Zer esan zuen txosten horrek isiltasuna jarraitzen duela, eta toki bat eman behar diogula, toki seguru bat eman behar diogula, biktime bati bere errelatoa kontatzeko. Hori da gure asmoa, toki seguru hori ematia. Eta ipatu duzu, 2019an egin zen ikerketa horiek, gero agian pandemian pean geratu dira ez, ze emaitza atera zituzten, badakigu kasu andana bat azaleratu zirela? Bueno, jardunaldiak izan ziren 2019an edo gehian. Nik uste, okerez banago. Baina ikerketa burutu zen pasaren otsailean. Eta horren ondorioak oso argiak dira. Identifikatu ziren 52 biktima zuzenian elkarrezketatu ziren, eta gero identifikatu ziren beste 9 bat. Eta 31 biktimarioak, ustezko biktimarioak esan behar da. Ia kasu guztiak preskribituta iraungitze data zeukaten, baina aurkeztu eta gero, bertze 12 pertson gerturatu dira gure biktimaren arretarako bulegora esateko, ni ere biktima izan naiz. Eta kontatu nahi dut nire relatoa. Bueno, dena horri bide bat eman behar digu, ez? Bide bat. Ezin dugu administrazio publiko bezala esan, bueno, konta dezaten, batzuk unibertsitatean, bertze batzuk ez dakit, arartekoan, bertze batzuk ez. Eta horretarako ezinbestekoa da, lege foral bat sustatzea eta esatea. Begira, bidea izanen da hau, eta administrazio publikoak bizkartuko zaitu. Eta hemen kontatu dezakezu, errekonozituko zaitugu ofizialki, eta gero errelato hori orokorrean kontatuko dugu memoria demokratiko bat eraikitzeko. Edozein kasutan, legeak ez du bilatzen, kasu honetan, agresorea zigortzea, ez du bilatzen punitibismo hori. Hori zergatik da, lege aldetik ez duelako zentzurik, ez delako posible, edo iduritzen zaizuelako, ez duela logikarik horretan sartzea. Lehenik eta behin esan beharra dago, biktima izan behar da, erdian. Jartzen baldin badugu foko biktimarioan, okertzen ari gara. Azken finean, biktimarioek egin zuten, beraien impunitatea apurtu behar da, eta horretarako dago justizia zerbitzu bat. Justizia zerbitzuak baditu bere berma guztiak. Gerta daiteke, momentu batean justizia zerbitzuak bere bete beharra ez betetzea, preskribituta dagolako delitua. Eta horretan sartu behar dira bertze zerbitzu batzuk, justizia restauratibaren zerbitzuak, eta guk proposatzen ditugun zerbitzuak. Gure helburua ez da biktimario hartzea eta arroduntasuna hor deklaratzea, eta horretarako dira epaileak. Eta preskribitzen baldin badira delituak, preskribituta dire. Eta horretarako ere arrazoi bat dago. Zeren azkenean denbora handia pasein da. Batzuetan gerta daiteke ere biktimarioa hilda izatea. Kasu gehienetan hori gertatzen ari dena. Baina hori izan behar da oztopo bat egia ez jakiteko? Ez. Egia jakin behar dugu. Errantzuen Jesus Zudairek, oda Eliza Barruko abusuen biktimen elkarte horretako lehendakaria denak,
bera poze zegoen, ez, honek bakea ekarri dielako, ez, eta hor alde horretatik eskartzen zion Nafarroko gobernuari eta zuei egin duzuen lan honengatik. Gainera zuek aintzindariak izan zarete, honetan, ez, Espainiar estatu barruan, batek pentsatuko du, aintzindariak izan dire ze ongi, baina erran dezakegu berandu datorrela lege hau? Beti dator berandu, beti. Justizia egin beharko zen bere momentuan, baina momentuak aldatzen dira. Ez da gauza bera nazionalkatolizismoa edo 78 urteetatik sortutako beste regimen bat, non aldatu zen inguru testu guztia, ez? Orduan momentuak dira, baina gauza orain da erreparatu daitekeena, ez? Eta lasaitasuna ematia biktimei eta rekonozimendua ematia biktimei. Gu hemen gobernuan gaude, hartu dugu sama hori eta behar hori eta lan horretan gaude duela 3 urte. Ez gara heldu berriak, ez? Hasieratik hartu genuen gai hau, eta pixkanaka egon gara lantzen baita ere, eta oso importantea da azpimarratzea, biktimekin eta biktimen elkarteekin. Haiek izan behar dira erdian, eta ematen ditugun pauso guztiak haiekin eztabaidatuak izan behar dira. Haiek parte hartu behar dute, beraiei dagokion asunto honetan. Eta hori legean ere onartu behar da eta rekonozitu behar da. Ezakit, Santos jauna pentsatu tokatu zaizuela haunitz elkarrizketatzea ere Eliza Katolikoarekin eta bertako jendearekin. Galdetu nahi dizut, nola ikusten duzuzuk Eliza Katolikoa zentzunetan? Ikusten duzu irekiera bat ematen ari dela? Nik esango nuke Eliza Katoliko asko direla, ez? Azkenean guk beti esaten dugu Eliza Katolikoa eta bururatzen zaigu atzapezpikua edo gotzona. Bai, hori da irudi bat, ez? Baina, oso haunitza da Eliza Katolikoa eta baita ere Nafarroan. Nafarroan gizarte oso haunitza dago eta Eliza Katolikoak horren ispilua da, baita ere. Orduan nik uste dut eztabaida inportante bat dago Eliza Katolikoaren barruan, orokorrean, zer egin behar den horrekin, ez? Niri dagokidana da azpimarratzea, hau ez da Eliza Katolikoaren kontrako asmo bat, ez? Guk errespetatzen ditugu fededunak, errespetatzen dugu Eliza Katolikoa, instituzio bezala, eta bere helburua eta bilbidea izan dezala, ez? Baina, onartu behar da, Eliza Katolikoaren barruan sortutako gatazka guzti horiek. Eta haiei dagokie zeren, haiek zeukaten beharra nolabait hori gerta ez edin. Eta ez zuten bete. Eta hori ere ikertu behar da, jakin behar da. Gertatuko balitz bertze tokietan, esate baterako adingabekoen zentruan eta gauza berak egin genuke. Baina hemen, kasu honetan, kontutan hartu behar duguna, da izan dela makrobiktimizazioaren prozesu bat. Jende unitz dago hor. Eta bertze ezaugarri bat, azken finean, gure inguruko herri guztietan gertatutako gauza bat izan da. Eta Vatikanoek esan du baita ere, hori Eliza Katolikoen barruko problema bat da, eta kargu hartu behar dutela. Orduan, gure inguruko herrialde guztietan gertatzen den gauza bat ez alda hemen gertatu. Bereziak gara. Ikertu dutena ez da hemen ikertu behar, bereziak gara, hori ezin da, ez? Azken finean, eta horiek kontutan hartu behar dute. Ez dakit, hala ere, barkatuko diazu pixkat hortan gehiago sartzea, norbaitek aian kezka izanen du, ez? Zuk aipatu duzu orain erran bezala, nolabaitera hau ez dela Elizaren arazoa, baizik eta Eliza barruan dagoen arazo bat, ez? Baina norbaitek pentsatuko du, hori da korrupzioarekin erraten zen bezala, ez? Badirela sagar ustel batzuk, baina sagar ondoa ez dagoela ustela, ez? Eta norbaitek pentsatuko du, baina honek izango du ikusteko Elizaren beraren egiturarekin, ez? Egitura seguraski hierarkiko bat, pixkat patriarkala, ez dago de tendentziak nolabait ere instituzio horren barruan hau gertatzeko, nolabait errateko, hau ez da kasualitatea, errango zuen norbaitek. Baina hori da Eliza Katolikoak barnean izan behar duen eztabaida bat. Ni administrazio publiko bezala, nik ez dut parte hartuko eztabaida hortan. Niri dagokidana da biktimak erdian jartzea, babestia, zer gertatu den jakitea, egia, zor diegun egia ateratzea,
Eta gero horren ondorioak, bueno, jende guztiak jakinen du, eta jende guztiak izanen du bere iritzia. Eta Eliza Katolikoak neurriak hartu behar baldin baditu, haiek dira hartu beharko dituztenak. Ez dakit zeintzu, ez dakit noraino, ez dakit ze hausnarketa egin daiteke. Baina haiei dagokie, ez guri. Azkenean Eliza Katolikoa da entitate importante bat, baina pribatua da. Eta haien arauak izaten dituzte, haien erabakiak hartzeko prozesuak, eta hori errespetatu behar da baita ere. Erantzun bezala, biktimak jarriko direz, erdigunean horretarako ere ikerketa komisio bat sortuko da. Galdetu nahi dizut, agian norbaitek kezka izanen du, komisio horretan egongo direlako Elizaren ere bi ordezkari, eta agian biktimaren batek erranen du, agian horrek nolabait ere sesgatzen aldu, edo aldatzen aldu ikerketa hori. Baina ulertu behar da, Eliza Katolikoaren kolaboraziorik gabe, ezinezkoa izanen dela azkenean egia ateratzea. Eta horretarako oso importantia da Eliza Katolikoa batzordean barruan izatea, haiek defendatuko dute nahi dutena. Azkenean batzordea bere osotasunean, bere araua jarriko ditu, eta nolabait kolaborazio hori bilatuko du. Tensio bat izan daiteke batzordean barruan, nik ez dakit. Ez dakit zelan giroa izan daiteke nala ez. Baina ulertu behar da, azkenen finean, Eliza Katolikoaren laguntzarik gabe, ez garela inora joanen. Zena haiek dauzkate artxiboak, haiek dakite zer gertatu den, haiek jakiten dute biktimarioak non eta nola eta nondik nora joan diren, eta biktimarentzat hori importantia da. Eztabaida hori izanen da, eta izan behar da, baina izaten baldin bada batzorde tekniko batean eta administrazioa publikoak bizkartzen duen batzordean, hobe, ez? Bestela, kanpoan utziko dugu Eliza Katolikoa. Guk eginen dugu gurea, baina biktimei zor diogun egi hori hankamotz geratuko da. Eta gure asmoa da biktimen asetuta izatea. Izatez, talde parlamentarioen artean harrera arrasona izan du, lege proposamen honek. Nabarrasuma oraindik ez da posizionatu, ez du ere erran kontra egongo dela, zein uste duzu izango dela bere posizioa? Ez dakit. Nire asmoa da kontsentsu batera iatzia. Nik uste dut Nafarroako gizarteak argi ikusten dula, eta baita ere Eliza Katolikoak ez badu oztoporik jartzen ere, nik ez dut ikusten ze arrazoiak izan daitezken nolabait ez esateko, ez azken finean biktimologiaren aldetik administrazio publiko batek biktimen aldea azaldu behar du bere jarrera, ez? Baina, respetatuko dut beraien eztabaida eta jarraipena nire desioa izanen zen denok batera eta parlamentuan lege proposamen hori babestia, ez? Bukatzeko, Santos jauna, agian egon daiteke olako egoera bat pairatu duen norbait, saio hau ikusten, zer errango zenion, nola, baldin eta borondatea baldin badu, nola parte hartzen aldu honetan? Nik azpimarratuko nuke Nafarroako gobernuaren elkartasuna, asunto horretan. Nik uste dut, hasieratikan sentitu egin dugula empatia, bere egoerangatik, eta nik uste dut, jende gehiago, jende asko dagoela kaltetuta, gertatutakoagatik, eta hori manejatu behar da sozialki, elkarbizitzaren alde eta memoriaren alde. Eskertzen diogu asko bere ausardia, beraien ausardia, gauza kontatzen, eta nik uste dut gure erantzunik onena da lege bat ateratzea eta babesa ematea. Hortzen, Eduardo Santos, Nafarroko Gobernuko Migrazio Politika eta Justiziako Kontseilariaren hitzak, lege proposamen ausart hori abiatu dutena, biktimen asoziazioek egiazki eskertu duten lege proposamen bat, mil esker Eduardo gaur gurean egoteagatik. Mil esker zuei, gonbidatzagatik.
Hau izan da dena gaurkoz magazinean, asteburu ona pasatu, baina ez gehiegi pasatu badakizue. Gauean ibiltari, goizean lotari. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.